FM. Urrun dago Florida, urrun lege proposamenetan, urrun ustez behintzat gizarte balio konservadorenetan, titularren eizan enbilela berbidali nuen albistean neure buruarekin daukadan taldera. Handik gutxira entzun nituen Uxu Errei eta Ane Eslava gaiari buruz izketan Berria FM podcastean. Ze pozik jarri zinen, aipamena zentratu zinen, ean, eh? Ba, bai, bat batean mobila hartu eta WhatsApp bat Ane Eslava eta mezuak onela zioen. Ikusi zenuen podcasta aipatzen dute eta ni pozpozik. Bai, ni ere bai, eh? Hala ere, bueno, oso polita galitu zaizu sarrera, baina igual aipatu zer den irakurri duzuna, beste lagun bakarrik ulertuko baitugu. Bale, txakur gorriakoen iritzi zutabe baten hasierako partea irakurri dut, maiatzaren 28an argitaratu eta izen hau duena, Don't Say Period. Badirudi, txakur gorriko lagunek entzun zutela Berria FM-ren laugarren saioa. Bai. Ze hain justu orduan txe izan genuen Don't Say Period legea izpide. Orduan aipatu genuen moduan eta txakur gorriakoen gogora ekarri dutenez, lege horren bitartez Floridako ikastetxeetan debekatu eginen dute hilekoari buruz mintzatzea. Dena dela, txakur gorriko aukerau aprobetsatu dute, besteak beste kontatzeko hemen ere, hau da gurean, ze traba dauden hilekoari buruz normaltasunez hitz egiteko, nola dugun barneratua gaiaren inguruko lotxa adibidez. Beitu adibidez, hala dio haien testuak. Gordean eraman genituen hasierako kezkak, hitz debekatua bera aipatzeko beldurrez, xuxurla gorri marroixka batean bilduta bezala. Esku artean substantziarik ilegalenak bagenitu legez trukatu genituen gure lehen konpresak. Behar beste akrobazia egin genituen inork ezer ikusi ez zezan. Inork ezer nabari ez ziezagun. Eta, bueno, uste dut asko sentituko garela identifikatuta itzoiekin, ez? Bai, bueno, hilekoa orduko ardan ipatu genuenean, eta berriz zestau irakurritako nere, ba, gogoratu ditut nireak, ez da? Eta uste dut denek edo askok ditugula, bueno, milaka anekdota kontatzeko, ez da. Nik adibidez, bueno, aitortuko dut, sekulako disgustu hartu nuela, lehenbiziko alez hilekoa izan nuenean, gainera etzen nire etxean izan, eta maja, zelotxa. Eta bueno, horrela milaka oroitzapen, ez, hilekoarekin. Bai, nire ez nintzen etxean, lehen aldiz izan nuenean, kasualitatez, eta gogoan dut kriston lotxa sentitu nuela ingurukoei kontatzeko, orokorrean. Baina aldi berean, justu beste lagun bati ere etorri zitzaion garai berean eta konpartitu genuen, ez, momentuan ba bizitakoa eta gure beldur eta lotxa horiek eta bai gogoratzen dudala konplizitate handia berarekin. Beraz, bueno, badago kontrapuntua nolabait. Bai, bueno, nik egia esan da lakorik genuen izan, justu klasekidek lehenago izan zuten denek, baina bueno, holakotan, baina bueno, kontua da hemen aipatzen dituztenekin txakur gorriakoak aipatzen dituztenekin, oroitu naiz ez lehenbiziko hilekoari lotuta, baina gerora urteetan izan dudan lotxaz, ez? Adibidez, bueno, bakoitzak bere hilekoa du eta bizi du nahi edo alduen bezala, baina adibidez, ba, odol asko jariatzen dugunok, ba, bueno, oso nabarmen ditugu, ez bakarrik lotxak baizik eta kezkak, esken ni oroitzen naiz, klasean egon eta, bueno, orain ja, ikusten duzuenez, lotxarik ez dut kontatzeko, baina beti erne, ia aulkiazekin bai, duko nuen, eta tampoia batetik bestera pasatzeko ere, bueno, oza, bai. Olako mila. Bai, hori klasean prakadu aulkia zikintza sekulako drama zen, ze lotxa eta, bueno, alakoetan txaketa gerrian jarri ez, eta bizirik irautea, baina buf. Bai, eta horra asuntoa da, lotxa ez dela bakarrik norberarekin, ze asa lotxarik ez nuke, ez palitz beste askok zer pentsatuko beldurraz banintz, ez? Bai, noski. Arazo eta, jor, itzen ez, bueno, eta hoia, laburtuko dut historia beste lehen luzatuko naiz asko, baina itzen ez, adibidez, klaseko bat, bereziki, musu bat beraren zat, ez dut esanen izena, jo, ba, sekulakoak esaten zituen, ja, hileko itza aipatu eta beti, oi, zen nazkaztak izer, eta orduko hartan, horitzen naiz, egozten niola hori, ba, esaten nuen, ba, eski igual ez du arrebarik, edo ez du beste makumerik etxean. Orain jau hartzen naiz, norberak bere kabuz ere egin dezakela lanketa hori mesedez, hilekoa, hilekoaren gaineko tabu hori mesedez, deseraiki dezagun, baina bueno. Hola, bai, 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 bai. Bueno, espero dut gaur egun pixkate hobe egotea egoera ez dakit egia esan, baina... Ni bai, behitu. Baina bueno, hemen txe. En fin, bueno, aurreko aldian podcastean Floridako Don't Say Period legea aipatu genuenean, esan genuen hemen bai inolako lotxaren gabe hitz egin daitekeela hilekoaz, beraz, ba horixe. Ba bai, eta kasualitatez edo, baina behitu, ni hilekoarekin naiz oraintxe bertan eta motxila tanpoi laranjaz bete-betea dut eta ez zait inporta aipatzea ere. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Opalea!
Bueno, eta hilekoa alde batera utzi gabe, tarte txiki bat hartuko dugu aitzakia horrekin, ba, azken asteotako notizietako bat ekartzeko berria efemera, hasiko naiz. Esan adu jadanik, badakit, baina errepikatuko dut entzule, ni hilekoarekin nago laurain. Bueno, berez, xue, podcasta denez ez dakigu entzulea noizariko den hau aditzen, baina, tos, balekotzat emanen dugu. Noski, eternalki ez duizanen hilekoa entzule, iraganeko usue ari da hemen orain izketan, baina bueno, kontua da. Hilekoarekin naizen arren, lanean ari naiz orain, hau grabatzen entzule entzat, ongi nagoelako. Baina, gaizki banengo, nire hilekoa nabarmen mingarriagoa balitz, dagoeneko banuke aukera lanean hirueguneko geldialdia hartzeko, eta hori da notizia. Hau izan baitzen titularra, iaren hasieran, ekainaren batetik aurrera, hileko mingarria duten emakumeek hiru eguneko gaixoaldirako eskubidea izanen dute Hego Euskal Herrian. Zehazki, aldi baterako ezintasun berezi baten gisara sailkatuko dute lan geldialdia eta hori eskatzeko ez da gutxieneko kotizazio aldirik beharko eta ez du epegmugarik izanen. Otsailaren 16an onartu zuten abortuaren legea Espainiako Kongresuan eta bertan jaso zuten neurria. Eta izatez, hilekoarekin lotutako beste neurri batzuk ere jasotzen ditu lege berriak. Esaterako higiene menstruanerako produktuak, hau da, tampoia, konpresak eta kopa menstrualak besteak beste, horiek doan banatuko dituzte institutuetan, espetxeetan, gizartetxeetan eta bestelako guneetan. Hori esan bezala Hego Euskal Herrian, baina bueno, ongi dago gogora ekartzea, bueno, gogora ekarriko dugu hilekorako produktuak doan banatzearen neurri hori arelen agotik dagoela martxan Ipar Euskal Herrian. Mm-hmm. Adibidez, urteak dira produktu horiek doan ardaitezkeela Baionako fakultatean, esaterako. Baina langeldialdiarena berriz ez. Ipar Euskal Herrian oraindik ez da baimentzen alakorik. Alere zenbait alertitako diputatuek talde bat osatu dute eta asmoa da neurri horiei loturiko lege proposamen bat plazaratzea udazkenean. Eman dugu notizia, eta guk pozarren eman dugu, baina berez, hileko gatik lan baimena hartzearen honek, seguro, amorrarazi duela inor, ez da? Bueno, bai, eta inor horiek nortzuk izan daitezken asmatzea ere ez da zoezaia izanen. Ez, baina bueno, gero esaten digute beti gabiltzala kontra egiten, inor edo aiei, hobeki esan da, beraz, bueno. Bueno, kontra ez dakit gauzak biztaratzea besterik ez. Bai, eta seguru nago ez dela inor harrituko honekin, baina Twitterren nik hainbatetan irakurri izan diet gizon batzuei, bilaketa egin da, ez nire timelinean, baina logika berari segika, ea noratan ez den ematen gaixoaldi baimenik potroetako edo zakileko mina duten aldietarako. Ja, benetan, behitu, esaiezu podcast honetan ez dagoela urologorik, besterik gabe, ez gara nekatuko olako eztabaidetan. Ez, hori argi, bai, bai, ez gara nekatuko bat ere. Eta ez gara gehiago luzatuko gizonen kontu hauekin, baina haiek hilekoa balute mundua geratuko litzateke hilean behin, hori ere esan behar dago. Galituko litzateke, bueno, hilean behin edo askotan, zailagunok, ez dakizu honentzat, mina ez da bakarrik hilekoarekin, menstruazioaren aurreko sindromearekin ere ikusi nahi nituzke batzuk. Jode, bai, bai. Aurrekoan irakurri nuen 200 sintomatik gora daudela bilduta sindrome horretan. Bai, eta behitu, egunotan oroitu naiz, ane gauza batez, uste dut, bueno, Simpsonetan ere agertu zela, baina bueno, horretaz gain, egin dut bilaketa eta freskatu dut memoria. Izan zen tipo bat, 2020 batean, Darius Comington izeneko tiktokerra, alako makina moduko bat probatu zuena, nolabait, simulatzen zuena zer den uterodun askorentzat hilekoak eragiten duen mina. Eta? Ba, zenegarrak. En fin, nahi duenak bilatu dezala bideoa ere, bada hor nonbait eta. Ba, puntatuko dut bai, zen ikaz dut ikusia egia esan. Mm-hmm. Eta, bueno, beste apuntetxo bat ekarri dut, gai honekin bukatzeko, hain justu, Amagoia Mujika berriako oraindik zuzendari ordeak, hau idatzi zuelako hilekoarekin loturiko lan baimenaz, eta oraintxe komentatu berri dugunaz, irakurriko dut pixka bat bai. Aurrera. Hemendik aurrera medikuarengana joan daiteke eta hark erabakiko du hiru egun eman, agian bost, larritasunaren arabera. Lurrean dagoelako, botaka, beherakoak jota edo tarriak izango balitu bezala, baina horretaz harago gertatzen da ilean behin bereziki egun batzuetan ezin egona izatea, ezin egon handia eta emakumeak aukera izan behar luke geratzeko presiori gabe. Nolatan geratuko da etxean ordea odulste ziztrin batengatik? Eta nork ez du entzun behar izan pazientzia behar dela emakumea hilekoarekin dagoenean? Eta gizonek hilekoa balute ez dute litzateke mundua geratuko hilean behin? Baitu, Amagoiak ere botatu galdera ez da? Gizonak balira? Aix. Aiei ere eskatuko genieke pazientzia? Pazientzia guk behar dugu haiekin batzuetan gauza askoren gatik, ean?
Bai, adibidez, Philippe Taieb, Baionako Abiron taldeko presidentearekin, ez? Aizongi ekarri, etorri zegoen hau, gaiak lotzeko, bai. Pazientzia Taiebekin, eta pazientzia Pirineo Atlantikoetako kontseiluko presidente Jean-Jacques Lasserrekin, besteak beste. Bai, ze bueno, enteratu ez denarentzat gogorakarriko dugu. Baionako Abiron errugbi taldearen AB etxea trebatokia inauguratu zuten maiatzaren 30ean. Besteak beste aipatutako bi gizonak izan ziren bertan, Taieb eta Lasser, eta bertaraturiko bi kazetarik salatu dutenez, iruzkin matxistak bota zituzten biek, lasai asko. Hauek adibidez. Adibidez, jokalarien aldagaletan sartzerakoan Lasserrek nabarmendu zuen krampoiak oso garbi zeudela eta alaxe esan zuen berehala. Nire emazteari zapatak nola garbitzen diren erakutsi beharko litzaioke? Hala, hala bota zuen. Berriz diogu, Pirineo Atlantikoetako kontseiluko presidenteak esan zuen hori, eh? Eta Taiebekin berriz hau gertatu zen. Dendenak gizonak ziren inaugurazioan eta kazetariek galdetu zuten zergatik ez zegoen emakumerik ekitaldian. Ba, Taiebek orduan hau bota zuen. Entzun, eh? Beti erran didatenez, Euskal Herrian emazteak sukaldean geratzen dira. Hala, biharamunean Taiebek barkamen eskatu zuen. Haze detaile polita izan zuen. Ba, entzule, rafagak iraun duen tarte honetan, ezakizuen ba segundu diren, bueno, Uxue Kastia izan du sakelako atera eta joko bat pizteko. Orain zuzen zuzenean aritu gaitazen. Ea. A ber, hemen dut prest, baina ez bakarri jokatzeko, eh? Han ez zurekin batera, eginen dut. Zer remedio? Bai, ez dugu misteri handirik sortuko, dena dela, jokoa emari da, kalaka enpresak sortua. Bueno, igual, jokatuko dugu partida eta gero azalpena garatu, ez? Bai, favorez. Bale, hemen pantailan, emariak eta jokatu dugu, beraz, ba... Hau da eskatzen zeguna, Espainiako gerra osteko lehen belaunaldiko poesia deserrotua izendatutakoaren ordezkaria da. Enga, ezki galituko gara, eh? Zemarroia, izbixu, eh? Baitu, bost, lau, iru, bi, bat, eta horrengo pista. Baitu, horrengo pista argazki bat da, beraz, entzulezen dizugu deskribatu. Ea? Baina hemen dugu... Ai, jokizkurdu. Bueno, zuri beltzean. Pista berria eskatuko dut. Bai. Pista berria. Poesia sozialaren aroa Gabriel Zelaia eta Blas de Otero idazleekin batera garatu zuen. Ai. Jaiotza urtea, 1902. Jaioterria, Bilbo, Bizkaia. Entzule, zuk zuzenean baduzu jokatzea, baina guk, ez. Bost, lau, iru, di. Bat? Zenbat pista dute. Ogibidea, poeta. Bueno, ia esan poeta da. Ez, ez, izena behar dugu. Ja, bai, bai. Etaren aukeran, Josune Bereziartu, Angela Figuera, Arantza Ugalde eta Jose Pantoni Aranberri. Bota. Zein esanen dugu? Arantza Ugalde. Okerra da. Bueno, entzule, zuzenekoaren kontuak, baina hemen puntuazioa. Bueno, kontua da, aitzakia bat behar genuela joko honen berri emateko, bere garaian ere azaldu genuen, baina kalaka enpresak sorturiko jokoa da, zertarako, ba, emakume referenteak bistaratzeko, eta besteak beste guk dugun ez jakintasun honi, ba, bultza emateko ez, dan nolabait, ba, ba, bueno, espabilatu bezkatu. Eta nor zen? Ba, ez dakit aipatzen du, eh? Hori da, urrengorako ekarriko dugu, eta barkatu entzulez, ez dugu asmatu. Baina, animatzen zaituztegu denak jokatzera, ze astean bosta aliz duzue honetan jokatzeko aukera, eta beraz, ba, horrela, bueno, murgilduko gara, eta gehiago jakinen dugu, urrengorako. Baina, jarraituko dugu gaiarekin eta erreferentez ari garela, aspaldi hemen esan genuen emakume erreferente handi bati omenaldia eginen genioela eta gaur gure hitza beteko dugu azkenik. Bai, omentzeko modukoa baita, inungo zalantzari gabe, eta arekin lotutako efemeride bat izan delako berriki, maiatzean hilzenetik 35 urte bete zirelako, eta nor da, uxue, esan? Maurizia Aldeiturriaga pandero jotzaile eta plazandrea. Maurizia haundia. Hau bai dela genioa, eh? Bai, eta merezi du minutu batzukari eskaintzea. Beraz, ane, hasi. Hasiko naiz bai. Maurizia Aldeiturriaga pandero jotzaileak plazan bere tokia izatea lortu zuen Andreak plaza publikoan ia ikusi ere egiten ez ziren garaian eta erreferente bilakatu zen. Eta noski bere buruan imatzeko botatzen zuen oihua, entzun berri duguna, ba askoren memorian hiltzatuta geratu da. Aupa Maurizia mitikoa eta zoragarria. Maurizia Zeberion sortu zen 1904an eta 1988an zendu zen.
bere kontura ikasi zuen panderoa jotzen, garai hartan etzegoelako ongi ikusia emakumeak alako kontuetan aritzea, esan bezala. Bere gelan jotzen zuen, isilean, eta 12 urtera arte etzen ausartu jendaurrean aritzera. Benantzio Bernaola karakol soinu jotzailearekin ezkondu zen eta arekin ibili zen plazarik plaza. Jaiegunetan musikari aritzen ziren eta astean zehar berriz Mauriziak baserrian lan egiten zuen eta Benantziok fabrikan. Emakumeak zeraman beraz baserriaren ardura. 36ko gerra garaian jotzeari utzi behar izan zioten, baina gero berriz itzuli ziren plazara. Eta gizonari osasunak eragotzi zion arte jo zuten elkarrekin. Geroztik Leon Bilbao albokariarekin, Bonifazio Arandia edo Fasio soinu jotzailearekin eta Basilio Undagoitia edo Basilio Txiki soinu eta pandero jotzailearekin batera aritu zen Maurizia. Hala ere, kantatzeko moduak egin zuen ezagun, oso hots eta kantara berezia zuelako. Basatia zela esan genezake, primitiboa edo indartsua batez ere, eta kritikak jasotzen zituen horregatik ere. Baina Mauriziak etzien kasurik egiten, gaizki abesten zuela entzun behar izaten zuen arren, ez zion utzi plazara ateratzeari. Olatz, jarri pixka bat gehiago, mesedez, musika hori. Bueno, eta gaur Maurizia omenduko dugu, baina noski gu ez gara lehenak izanen, inondik inora. Adibidez, arengandik hartu izena Mauriziak ez dau inoril musika kolektiboak. Hori da, proiektu hori Inso Sinaga eta Lorea Argarate musikariek sortu zuten, euskal folklorea eta formatu digitalak nahazten dituen ikuskizun bat sortzeko, eta ondoren beste zenbait kideren partaidetza izan du. Eta aprobetxatuko dugu berriro gogorarazteko gure sintonia zoragarria haiek sortutakoa dela. Bai, eta superpozi gaude, bueno, podcastaren gauzariko berena da, nik uste. Besteak beste. Bai, eta guk mikrofonoak itzalita ditugunetan, ba, bueno, dantzan hasteko itzakia izaten dugu beti. Bueno, beraz, mi esker, Ines Lorea eta kompainia. Bueno, eta haien kolektiboaren jardunak bi helburu nagusi ditu, hori ere nabarmenduko dugu jakina, plazak birsortzea eta emakumeek elkarri ikusgaitasuna eman diezaioten sustatzea. Urteetan aitortu etzaien balioa eman nahi diete Euskal Herriko plazandrei eta era berean salatu nahi dute euskal kulturaren hegemonia norena izan den eta oraindik ere norena den Mauriziak bere garaian egiten zuen moduan. Eta guk ere nahi dugunez gurean plazandrei tokia eta aitortza egin eta referente zari garela, gurekin dugu Mauriziak ez dau inoril kolektiboko kide eta zalantzari gabe plazandre den Ines Osinaga. Aupa Ines. Kaixo, arratsaldeon. Aupa Ines. Bueno, lehenik eta behin berriz esanen dugu, ze sintonia puska duen berria FM-ek, eh? Ba, gugaude super proud, eh? Benetan, eh? Normala. Dago oso guai, dago oso guai. Bai, gainera izan zen oso polita nola elduzen gonbitea, nola erabaki genuen kolektibizatzea sorkuntza bera, eta bueno, ekia da sorkuntza kolektiua batzutan ez dela hain erraza, askotan derrazena da zukartuta egitea, eta polita askotan esaten duten edan delegazia bezala, eta ez da errazena. Baina eskego benetan gaude sorkuntza kolektiboaren alde, iruite zaite beste balio erantzi badaukala sortzaile desberdina juntatzen garenean gauzak egiteko. Eta noski gu pozpozik maitzarekin. Eta bueno, podcasterako... Ez da erraza enkarguz egitea gauzak, eh? Behar, oso zaila behar du, ez? Bai. Ze, klaro, zu jarraitu behar duzu egiten gauzak, zuk egin guz egituzken bezala, ze, klaro, esaten duzu, bueno, pues, horregati jo dute gu gana, ez da, ditu zaugarri batzuk, ez? Baina, klaro, era berean, sortzen duzun hori, kasu honetan zuek bezeroa, ditu duzu, ditu duzu bezala, ez? Baina, claro. Baina, bebai berak esan nahi duena kontatzeko gai izan behar zara. Eta, bueno, giala niri horrelako enkarguzko, bueno, publi edo sintonia, horrelako jingelak eta egitea, izugarri gustatzen zaigala, Alan bat, bai, motibatzen nagoela, bai. Bueno, total, baiet, badukagula sintonia. Hori da, eta aso derra gainera. Eta, bueno, podcasterako sintonia hau egin duzue, baina zuen proiektua zabalagoa da, beraz, konta iguzu, entzulek ere argi izan dezaten, zer da Mauriziak ez dau inor hil, nondik dator, zein izan da zuen ibilbidea? Bueno, Mauriziak ez dau inorril da kooperatiba elkarte txiki bat. Sortu zen batu ginenean Loreak eta biok gure aurreko bizitza hartan 2019ko feministaldirako 18 agian 18 okerrak
eta deitu gintuzten bertsio gau baterako, Bukowskin egin zen bertsio gau baterako. Kontzertu ez nisto bat izan zen, eta Loreak eta Biok erabaki genuen, ba, Mobizial Leiturriagaren kantuen bi bertsio ingo genituela, karaman genituen makinatxoak, eta hori izan zen, bueno, azkapena. Eta hortik aurrera, bueno, bixat, joango naiz bukaerara, baina, bueno, momentu honetan Mauriziak ez dauin, eta sorkuntza kolektibo ez misto bat. Bueno, eta ez misto honetan, bai, Emakume Asteriskoak sortzen dugun kolektibo bat, guretzat gauza beste modu batera egin ahote biren kuestionatzeko, frogatzeko espazio seguruetan, gure artean plaza konpartitu, aitortza eta ikusgarritasun alkarri konpartitu, eta bada pixkat, Emakume musikariak gure arteko leian gaudenari buelta eman, eta elkarrekin aliantzak sorteko espazio bat, eta dauzkagu bi lerro, bi landerro bat da lab, edo sukaldea, eta bestea da laiz edo plaza. Eta, bueno, ba sukaldeko lanetan egiten ditugu, ba adibidez podcast baterako sintonia bat izan daiteke. Edo izan daiteke, antolatzen dugu bazkari bat, eta konpartitzen ditugu elkarrekin, ba, diru laguntzen inguruko dauzkagun galderak eta topatu ditugun zalantzak. Eta da, sare bat zinekin konpartitu aldituzun, ba, zure desirak, ajeak, minak eta nadalakoak. Eta gero badabe bai sorkuntza espazio bat, baina ez plazara begira. Ba, izan daiteke jardunaldi batzu, formakuntza bat, zakit, taller bat, edo Instagrameko filtro bat. Beti ere, genealogia feminista baten helburuarekin, eta euskal kulturari, bueno, begirada kritiko batekin begiratuta, eta lekurik euskal kulturaren kanonean lekurik eduki ez dituzten ahotsoiek erdigunera ekarriz. Plaza, alegia, live, ez zen diegun horri, dira plaza ekintzak, baina Mauriziak ez da inorri ez da musika talde bat. Ez da musika talde bat, badaukala agenda bat, eta jutzitada, bolo bat, hau beste ezakit zer, zan genezak Mauriziak ez da inorri den bolo ezin dela kontratatu. Guk entzuten ditugu proposamenak, eta batzuk sortzen ditugu guk, eta provokatzen ditugu guk, eta beste batzuk, eta ez zaizkigu proposamenak kontestu beti ere feminista batean, beti ere sinergia da oinarrituta, eta orban egiten ditugunen kintzek, beti daukate Maurizian fitrioi bat. Eta Maurizian fitrioi hori izaten da beste sortzaile bat. Bai, izan zen Olatz Salvador gustora izan zen, gelditu zen, ekintza dexentetan. izan ziren Oian Arana eta Leire Bargaz, izan zen Julene Gregorio, eta egin zigun arte zuzendaritza eta estilismo, eta azkuna zentroan egin genuen residenzia bat berarekin, orduen plazero gintza badaude sorkuntza residenziekin lotuta. Eta badaukate elkarrekin, torria daukoztu horreza, eskiren beste Maurizia txiki badaukagu, igual entzungo duzu bera ere. Eta plazako gintza guztiek daukate espazio publikoa zapropiazio bat, osea, bada hori asmoa eta helburua, plaza hartzea, baina importatzea eguna ez da zer egiten dugun, baizik eta nola egiten dugun eta marekin. Alegia, importatzea eguna da sortzea espazioak, sortzaileen arteko, batez ere, disiplina arteko sortzaileen zareak eta elkarrekin lan egin alizateko sinergia sortzeko, eta ba, plazak inventatzeko, ze, oiko plazan, baldin eta plaza bizigarri, jasangarri eta gozagarri baten alde egiten baldin badugu eta autu hori egiten baldin badugu, ba, askotan gure burruka da plazan ostiko kaleku egitea. Eta nazkatu gara hortaz, ordain egiten duguna da gure plazak asmetu. Nahi gara edo nahi dugu saretu eta nahi dugu espazioa konpartitu, bueno, hemen asteriskoak alde guztietan, ertzetan gaudenokin, ertza asterisko, esango ari dazue, segunetan hondi begiratzen duzuen, ni zertetan kokatzen nahi zen euskal musika zenan. Baina, bueno, bada gure arteko
privilegioa konpartitzeko leku bat. Eta galdetu nahiko nizuke, Ines, zuretzat edo zuentzat, zen urritan da garrantzitsua espazio publikoan zaudeten gorputz ez hegemonikoen artean elkarri aitortza egin eta honelako lankidetzak sortzea? Jo, ba, ezinbestekoa da, ze eszenak edo, ez dakit, eszenak edo inertziak inoiz ez gaitu elkartzen. Hau esan zuten bere garaian aizla bertxolariek, kontrako estarritik eta guzti hortan badago behin eta berriz azaltzen den gauza bat. Ba, beti izan garen ez, kontzertuko emakume musikaria, ez dugu elkar ezagutu. Ez dakit, nik Miren Arbaizarekin, belaunaldi bereko artista gara, urteak dara matzagu, eta sinistu berri da zu berarekin batera jo dudala, konpartitu dudala, bolza eta kartela, espazioa, kamerinoa, behin, bakarrik behin. Ba, horrela oso zaila da aliantzak sortzea. Horrela, edo provokatzen ditugu aliantzak, edo sistemak eukiko gaitu bakartuta, eta pentsatzen guri gertatzen zaizkigun gauza, gertatzen zaizkigula, ba, ez dakit. Ba, naizelako gehi egitzen ditu dalako, gutxi egitzen ditu dolago, naizelako argalegia, lodiegia, zatarregia, ondiegia. Nik inoiz ez dut euki askatasuna esateko, ba, ez naiz joango itzordura, ze bakarrik nago etxean umeekin, eta ezingo naiz joan. Edo dana dalakoa, edo ez naiz joango, ze gaur ez naiz galituko, edo gaur ezingo naiz ezingo dut adostutako lan entregatu, ba txikia gastuen dedizarekin dagoelako. Eta hori, alako tontakeria dirudiena, ez da posible, zaintza inguruan ez daukan sorkuntzeko sistema batzutan. Eta gauzala konturatu garela, elkarrekin hitz egiten, ba jasaten ditugun violentzia dira izugarrizkoak, eta ez dela inundik inora zaintza konturatu hartzen. Ez bakarrik kume txikien edo aurren zaintza, norberaren zaintza, taldearen zaintza, ez dakit. Batez ere bada gauzak egiteko beste modu batzuk frogatzea eta prototipatzea, eta frogatzea, bai ez, badaudela gauzak egiteko beste modu batzuk. Eta oian basa horretan, ez baren daukagu lekurik, baian aspertu gara gure lekoa behin eta berriro borrokatzea. Eta nahi dut, ba, terreba hasi eta bukamira izpekin bakarrik. Oso ongi esandakoak, egia esan da, Ines. Eta behitu, esan nahi genizuke bukatzeko, ba, bueno, zurekin konektatu aurretik aritu garela guere Maurizia Aldaiturriagari buruz izketan. Zeuek, ba, Mauriziak ez dago inorri hartu duzue lelo gixara proiekturako, eta bai. Maurizia maite duzuela diozue, maite duzuela lurrarekin duen lotura, bai, maite duzuela dituzuela jazten dituen trajeak, maite duzuela eburuan jazten duen zapia, baita harenko plakere, ze beste esan nahi duen, ez aipatu ditugu jak, baina ze esan nahi duaren figurak gaur egun zuentzat, ez, Maurizia Aldaiturriagarenak? Bueno, bai, Maurizia maite dugu izugarri guk badaukagu manifestu bat, Leire Palaciosek idatzi ziguna, eta manifestu esatu dugu, nire naiz Maurizia, baina neu be banaz Maurizia. Zu esara Maurizia, baina zu be Maurizia zara. Eta gu ez gara Maurizia, baina Maurizia gu beba gara. Alegia, Maurizia, apropiatu gara Mauriziataz, simbolo bihurtzeraino, inkluso entzun behar izan ditugu Maurizia orain leku guztietan entzuten gabiltza, alabein eta berriz, eta menik eta anik, eta nik, bueno, nik esaten dut, lazai, Xabier Lete eta Mikel Laboa entzun dugunaren erdia, entzuten dugunean Mauriziaren izena, isiluko gara. Lazai. Edo, bueno, Mauriziaren kamiseta bate, Inditexeko denda batean ikusten ez dugunera arte, lazai, orain nik gehiago eman aldi dugu. Eta, Maurizia izugarri maite genuen, eta gero, Maurizia bada, simbolo bat Maurizia askorena, ez? Maurizia esaten da, lehenbiziko emakumea, koplak antatzen zituela, bueno, argi daukagu ez dela lehenbizikoa. Okay. Da lehenbizikoa bere izen akordatzen garena. Baina, bueno, etengabe mundua dago josita lehenbizikoa aliz gauzak egiten dituzten emakumeekin. Eta, bueno, ba horraitik, ez? Ba gu ere bagara Maurizia da Maurizia asko. Eta gero bada zerbait Mauriziaren figuran izugarri gustatzen zaiguna, eta da, ordungo emakume baserritarrari eskatzen zitzaizkion gauza horiek egin eta plazandre izan, ez? Eta, eta bueno, gero, Mauriziak bere boloa betetzen zituen berak, oza, negozio zazan, andra ekintzaile bat, gustatzen zaigu bere tengadeko aupa Maurizia aldarri hori, eta berak esaten zuen, eta inbeste aupa Maurizia, inbeste aupa Maurizia, galetzen amaitzu dioten, zepeti, aupa Maurizia gora eta bera. Eta esaten zuen, berak, esken niko uzbadot esaten inork ez dut esaten.
Eta, bueno, egiten sekulako eslogan feminista. Badira, bere bizitzen da bere biografian gauzak maite ditugunak asko, adibidez, Mauriziari esaten omen zioten gaizki kantatzen zuela. Eta ia da, Maurizia daukala kantatzeko modu bat ordurako, etzela kanonetan sartzen, edo etzela emakume baten kantu estereotipo hortan sartzen. Eta bere erantzuna izan omen zan, nik ez dut kantatzen gaizki hori bai, ez dut kantetan txartu hori bai, ez dut kantetan dela izan bezala. Gero badabe bai, beste zerbait, eta iruditzen zaigu aitortza, genealogiaren aitortza ezinbesteko dela feminismoan, osea, bi gauza, osea, gure aurreko seinore begiratu, eta gure ondorengo gazte zoragarri orain daudela gainera plaza hartzen, osea, duela hogei urte goratzen izenean zein zen esnatokiko panorama, kamerinotako violentzia eta guzti hori ezin duen imaginatu ere egin gaur horrelako plazaukiko genuenik romantizatu gabe eta noski eta gaur egun ere ematen diren violentziak inbizibilizatu gabe, baina bueno, pues hoixe, katebegiak bagaudela. Bero, iritzen zei zerbait superimportante hola izteko, merezi dugula guk, eta gu ez garen nok, denok merezi dugula, ba, euskal musikalen panoraman, plaza jasangarri, gozagarri, eta bizigarriago bat. Hori da. Daukagunak ez digu balio, orduan beste bat asmatzera goaz. Ba, hoxe, aldarrikapen horrekin utziko dugu, mi esker, Inez, eta nahi duzunen arte, besarka handi bat, Inez. Eskerrik asko. Aio. Ba, esanen dugu berriz ere, aupa Maurizia guztiak, eta aupa Plazandre guztiak. Bai, eta, bueno, Plazantokirik izan ez duten guztiak ere, bai, ez Maurizia guztiak, aupa zuek ere. Esan liteke gora gizalaba guztiak, adibidez. hori da, bueno, ongiet karrita hoxue. Ze entzuleok, azken urteetan, historia ofizialean ezkutuan gelitutako emakume referentei aitortza egiteko egitasmo mordoa sortu da, eta 11 adibide daude, baina honetaz ari garenez, baten bat ekarri dizuegu, ba, baten bat aipatzeko. Eta horietako bat, hain zuzen, hemen gure grabazio estudioan, Euskal Herria Irratiko estudioan sortu zen, Bakarne Atxukarroren Gizalabak proiektua. Bakarne Atxukarro Estonba kazetariak urteak daramatza ezagutu behar diren emakumeen berri ematen Euskal Herria Irratian Gizalabak izeneko kolaborazioan. Askotariko emakumeen berri ematen du, antzinakoak, gaur egungoak, historian nolabaiteko ekarpena egin dutenak, finean. Eta egindako lan hori uinetan galez edin liburu batean bildu zituen guztiak Gizalabak liburuan. Dibulgazio lan bat da, gizon batzuek idatzi izan duten historia birpensatzeko helburua duena, eta hori xebera bilatzen dute Zira Krespo historialariak eta Elena Ziorda ilustratzaileak haien lanekin ere. Elkarrekin sortu dituzte Baginen, hau euskaraz zen gaztelaniaz, eta Euskal Herriko 40 emakume liburuak. Euskal emakume erreferenteak aurkezteko. Eta zorionekoa gu alako lanak eskura izateagatik, ze, bueno, izan ginela badakigu, ez dugu zalantzarik, baina nor izan ginen eta zer egin genuen ere jakin behar, ez? Jakina. Halere, ez dakigunean, beti izanen dugu Wikipediara jotzea, orain behintzat bai, eta euskarazkora behintzat bai. Bai, hor ere baditugulako sekulako emakumeak, feministak, edukiak sortzen eta zabaltzen, ez? Bai, 2019an Wiki Emakumeok Durangaldea izeneko proiektua sortu zutelako, Wikipedian emakume duten tokia handitzeko. Eta sanen dugu ja da, hor buru belarri dabilenetako bat, hain zuzen, erreferente bihurtu da askorentzat, Marisa Barrena handia. Bai, ze kriston divulgazio lana egiten du Marisak, bai Wikipedian, bai sare sozialetan, eta klaro, orain mundu guztiak nahi du bere laguna izan, Wikipediako sarreratxoa izateko. Beitu, aritzen ari gara dagoeneko bere herria horatzekaldean, agurtuko dugu dagoeneko, ongi etorri Marisa berria efemera? Ole, ongi etorri, eskerrik asko sarrera potola egin didazu egin ezan, Takoitzari merezi duena, ematen saiatzen gara, edo hori dugu asmoa betz. Bueno, eskertzen da, merezi bat dut, ba eskertzen da. Bai, emakume erreferentei aitortzaketen ari gara gaurkoan, eta beraz, ba nola ez genitzun deituko gaurkoan, Marisa. Bale, ba, nire esker. Bueno, eta azteko, Marisa, gure lehenengo galdera hauxe. Jakinen zenuke esaten zenbat emakumeren biografia argitaratu dituzunzuk Wikipedian? Bueno, denpora asko dara madanez, ba, pilotxu bat egin ditut, betera txireun bat itzule ditut, eta wow. Gero 200 bat sortu ditut, bai. Ara. Bai, denpora dara mat, badira, eta gainan. Bai, jubilatua naiz, gainera orduan baden badeukat ere tarte horretarako. Eta bai. Lehenbizikoa zen jakinen zenuke, hola ezakitu horretzen zaren edo hori ja gehiagin egitu.
Lehenbizikoa ez da inoz hasten, hori da lehen maitasunari buruz esaten dutena bezala, ez dakizu, ez dela inoz hasten, hori esaten dute, baina bai, guretzat berezi izan zen, ez? Benita Uribarrena izan zen lehena, eta Benita Uribarrena ba, Durangarra emakume bat izan zen, hori dela 101 urte jaio zen Durangon, borrokalari antifasista, ekintzailea, erbesteratu behar izan zuen gerra zibilan, eta begira, Frantzian erresistentzian parte hartu zuen bigarren mundu gerran, eta kondekoratu egin zuten. Baina ez zegoen Wikipedian, begira gauzan dola diren, eta egin genuen euskeraz, eta orain badago euskeraz, gaztelaneaz, frantsesez, inglesez eta katalanez. Orduan ba Benita guretzat benetan garrantzitsua izan zen eta da eta izango be. Horixe lehen maitasuna beraz eta azkenekoa zein izan den gogoan duzu? Azkenengoa birekin nabil orain azken ukituak ematen, baina beno, bai, argitzea daude ja zarean, izan da Asunagiriano Arrasatearra, idazlea da bibliotekaria, eta beno, ba, hau izan da, ba, nikenuen ezagutzen egia esan, eta irakurre taldeko batek proposatu zidan, haizu, Asunagiriano kidatzi du liburu bat oso polita, txamarra liburua, eta ez dago Wikipedian, eta konberko lukela uste dut, bueno, hasi ginen orduan begiratzen hasi nintzen, eta baita zeukaneko referentzia, eta horrek dan abila, zuena girean doena argazkia eta falta zait, baina bueno, ia atxamba baituta. Eta gero beste bat itzuli dut, Angeles Cruz mexikarra, behar bada ikusiko zen duten sare sozialetan, eta Bilboko zinegoak 23ko orezko sare eman diote. Ba, emakume hau da aktorea, gidoigilea, zinema zuzendaria, eta bereziki salaketa soziala egiten du emakume indigena eta lesbiana. Da, ez? Orduan, ba, bueno, hola, ikusi nuen egunkarian, eta esan, bueno, hau ekarri behar dute euskerazko Wikipediara, bazegoen, gaztelan ez bazegoen hau, Bai, behitu. Eta hori, horrek. Esan. Ederki dago hori ipatzez, gerosako eskatuko dizugu esplikatzeko ezten nola funtzionatzen duzuen, baina lehenbizi, ez, ederki dago horrela ere, baina lehenbizi nahiko nuke jakin, nahiko genuke jakin Marisa, bueno, jakinik helburu nagusietako bat dela, ez da, interneten ere badagoen genero arrakala hori murriztea, ez da, bueno, ikusgaitasuna ematea emakume horien bizitzei eta lan ibilbidei, besteak beste, jakin nahi genuke nola hasi zineten, ez da, jardunean zer gubultzatuta, ez, egonen zen egun bat, bueno, erabaki bat iritsiko zen egunen batean, esateko, bueno, hau egin behar dugu, ez da, nola izan zen? Hau egin behar dugu, ba, nola izan zen, ba, bueno, ba, ikusi genuen, ba, interneten eta batez ere euskarazko Wikipedian bazegoela arrakala izkaragarria, ezta? 2017an esate baterako 113 baino ez zela euskarazko Wikipedian emakumeen biografiak, ez? Orduan, ba bueno, euskarazkoan ez ezik beste Wikipediaten ere handia da, baina bueno, batez ere euskaraz meditatzen dugunez, ba euskarakoan fijatu ginen, ez? Eta ba gutariko askok edo Durangoko taldeko gehienok irakaskuntzatik gatozan, ez? Edo irakasle izan garela, edo batzuk irakasle direla oraindik, ba, nor ikusi genuen erreferente falta ikaragarria zegoela testuetan eta materialetan, ez? Eta, bueno, hau da aukera bat, ba, pizkatxo bat, arrakal hori murrizten joateko, eta horrek aruz joateko, ez? Eta, bueno, horrek animatu gintuen batez ere. Bai, eta bueno, ba, bari gara, eta, bueno, posi gaudez, hain 2023an, ba, 107 da, portzentaia, ez da, oraindik ez gara arrakala murriztera heldu, baina, bueno, bagoaz, apurka-apurka, horrek adantz bagoaz, ez, 13ko getaz aspira, ba, horre, eguan da, jauzi bat edo salto bat, ez? Bai, eta lan handia dago atzean, Marisa, eta horregatik ez da, jakineko genuke, nolakoa da prozedura, hau da, nola funtzionatzen duzu, ez da, edo, ze badaude, bueno, erabaki asko hartu behar dira, besteak beste, ez da, lana egin, eta erabakiak hartu, nola erabakitzen duzu, nori buruz idatzi, esaterako? Bueno, hori da, galdera, betiko galdera da, eta bueno, betiko erantzuna emango dut. Bueno, gu hasi ginen Durangoko emakumeak biztaratzetik hasi ginen, ez? Esan du Benita, eta gero Benitaren ostean, ba, egin genuen Durangoko gure ustez emakume esanguratsuak direnen edo izan direnen zerrenda bat egin genuen. Eta Durango eta bain gure herrikoak biztaratzen alegindu ginen.
eta gero horti ba eskualdera pasatu ginen, eskualdekoen zerrenda egin genuen, eta eskualdetia bizka bat ba joan ginen, ez, Mailabiara heldu ginen, Mailabetik hurbil dagoela zer zango dute Ibar, eta bueno, bai eskualdapitera eratu zen, ez. Zabaldu, konturatu barik, ez gero, gertatzen da bate egiten duzunean, ba beste batera erabaten zaituela izen batek, ez, eta beno, ba, prozedura, ba, neko, ba, zakizan esan, anarko ez esango, baina bakoitzak egiten du pizka bat gustatzen zaion arloari dedikatzen dio denpora gehiago edo arreta gehiago estan, ba, batzuk idazleak idazleetan jartzen dute arreta, beste batzuk margolarietan esate baterako, ba, arte zerak direnak, arte saleak direnak, ba, igual, edo beste batzuk ba, feministak, kirolariak, bera, azkenean zerrenda bat egiten dugu, eta horti joaten gara, bakoitzak gustokoen duen arlorantz, ez? Eta gero asko hartzen ditugu berriatik, hartzen ditugu asko berriako protagonistetik, hartzen ditugu asko, zeberno, handatu asko egoten dira. Gero, anagartzen dira guztiak ere ez daukate niko erreferentzia gero Wikipedian sartu sekuesta, baina horri erabilgarri izaten da guretzat eta lagungarria berriako protagonistak izaten dira, oso lagungarriak. Eta gero, ba, jendeak ere egiten dizkigu proposamenak, lehen esan duan bezala batzutan, haizu, ba, hau, ez dago Wikipedian eta egon beharko luke nire ustez, ba, bueno, hori entzuten dugunean, ba, jasotzen dugu, zera, izena, eta begiratzen dugu, ba, esan bezala, ja, neko material dagoen, neko referentzia dagoen, persona horri buruz, eta, ba, hola egiten dugu, ez? Ez dugu alako bilera nagusirik egiten dara bakitzeko zein egin, ez? Batita, atita egiten dugu, ez? Eta, bueno, pixka bat erronka zalea bagara taldean, eta orduan erronka zerronka ebitzen gara, ezta? Orain, ba, udarako hortxe daukagu jarrita erronka, 4.000 egitea daukagu erronka, eta horrarik gara, ez? Dinot taldea, taldean. Mm-hmm. Eta, bueno, ba, hola, da, guri funtzionamentua gutxu gara bera, hola izaten da. Osongi, eta, bueno, urte batzuk dara matzazu jada jardunean, Marisa, interneteko genero arrakala murrizteko lan honetan. Bideo horretan, dena izan dauna, edo adibidez jaso behar izan duzu norbaiten erreakzio txarrik, edo iruzkin desegokirik? Bueno, gehienak esan behar dut onak izaten direla, ezta, baina, bueno, ba, beti agertzen da matxirulo bate bere zerakin, ez, ona, hau, ez da gondo, ez da kizar, bueno, orduan, ba, bueno, eolakoak jasotzen direnean, ba, begiratzen da, eta benetan, eta nola erantzuten zaie, oiei? Ba, erantzuten zaie, ba, bueno, lehenengo eta bain begiratu egiten dugu, ba, arrazi duen alez, batxutan izaten dute arrazo izan behar da, ez, eta gero sustore mape hartzen da, ez, vandalismoak ere goten dira Wikipedian, ez, edo nork idazbezak edo ondo jarri dugun zerbait ere atzetituan batek ba, ezabadezake edo aldatu edo vandalismoren bat ere ba, egonda, baina ez dut esan, ez da izana hain zabala ez vandalismoen kontua baten bate sortu denean ba, ari nantzen baten da eta bueno, ba, eta bat batzetan jaramon egiten dugu, arrazu dutenean, arrazu emanez, da aldako ikusten denean, ba, borondate txarra ikusten denean, ba, paso egin, eta denpora asko ez dugu ematen horretan, nahi esan. Hori da. Azkenean denbora ematen duzu, eta gero ez duzu egin beharrek egiten, ez horregatik, ba, hola, hola, baina, bai. Obe zuek zeurera, joatea, ezta? Bai, bai. Bada, lehenengo hartaz gain, kariño bereziarekin gogoratzen duzun sarreraren bat, Wikipediako sarreraren bat, hola berezia izan dena zuretzako? Jo, berezia, claro, asko egiten direnean, hainbeste daude bereziak, ez, hainbeste maitasun sortzen dira, ez. Eta, bueno, esan behar batzutan, claro, hainbeste sartzen zara pertsonaian, ba, ez da, negarra egitera nio eltzen garela, ez da. Baina, bueno, berezia niretzat izan dira, ba, bera, erraketistak izan dira, hola, talde bezala bereziak, ez. Ba, nik naiz kirolzalea, eta hau izan dira niretzat, ba, ez dakit, deskubrimentu bat bezala esango nuke, ez. Pentsatu, oindela, 80 urte baino gehiago, bai, profesionalak izan zirela, kirolari profesionalak izan zirela, soldata eta guzti, ez? Eta batzu badituzte orain 100 urte, eta bizi daude 86 urteko, 17 urteko erraketista izan dugu batzuk orain bizi daude, eta bueno, horiek izan dira niretzat bereziak, eta ba, izan ziren 200
errendi gora, erraketista izan ziren, eta guk Wikipedia ekarri ditugu 75 bat, eh? Uh-huh. Orduan, hori izan da, beste maitasun bereziaz egin ditugunak, ez? Eta gero, emaginak ere izan dira bereziak, ze, emaginak ere, ba, gara batean oso garrantzitsuak izan ziren, eta gero, ba, mediku profesionalek ba, baztertu egin zituzten, eta emakume horien lana ere geratu da hori baztertuta, ez da? Eta horiek biztaratzen ere, ba, alegina egin dugu, eta ba, eman digualako, bestakit, postasun bat, edo, bai, maitasun bereziaz egin ditugu nola kolektiboak izan dira, ez da? Gero pertsona pasko dira, ez? Baina, bueno, hola, aipatzeko tan, ba, horiek aipatuko nituzke, bai. Zuk Marisa, zuk eta zure kideek, bueno, lan handiak egiten duzu Wikipedia elikatzen, noski sarrerak itzultzen edo sarrera berriak sortzen, baina bistaratzeko bai. Beste pauso bat ere bada, bestetik akaso sare sozialak baliatzea horretarako, ez da? Eta gu ohituta gaude ja, zorionez, zurean ikustera ba halako esaldiak, ez da? Gaurko egunez jaio zen, ez dakit nor, ez da? Bai. Gaurko egunez zen, ez dakit nor, eta aritzarenez, bueno, bereziki ilusioa egin dizun sarrerak komentatzen, xa nahi nizun, bueno, ikusi genuen, okeraz banaiz, zuzendu idazu bestela, apirilaren 26an, idatzi zenuela, gaurko egunez, jaio nintzen ni, ez da, ala, Marisa? Bai, ez da, ez da, ez da, ez da, ez da, ez da, egune jartzen dut, ba, egun zer zango dut. Oso, egin da, Pentsatu, bueno, neure burua orkestuko dut, lotzen bat ez ziren alde bat egin, baina zonen, egunero jartzen badut, ba, gaina pentsatu duen, aziko nintzela zorion agurra jasotzen, ez da, bueno. Pasizinen, ikusi genuen. Bueno, ba, eta bueno, ba, nire zera sarrera Wikipediakoa ba, izan zen, orain dela urte batzuk egin zidan lagun baten alabak egin zuen, eta izan zen nire urte betetzeko opari, ez da? Iken, enuen, oliko espero, eta karo, ze, Wikipedian ezin du, norberak ezin du, ezin da norberaren egin, hori, debekat, bueno, debekatu dago, ezin du norberak kurrikuluna edo idatzi, ez, hori da... arau gogorra da. Eta orduan, batean, ba, pandemia garaia ze gainera, eta ba, nire urte betetxeko oiko zerak ez, zorion lagurra jaso nituen, ba, telefono, zera bat, eta lako batean, sartu nintzen, ba, zerean, Twitterren, eta ero, ahi ba, ikusi nuen, gaurko egun ez jaio zen, eta zera, como, be, nik, nola ba. Nork egin dut, bueno, ba, begiratu nuen historian, nork egin zuen, eta ba, nire lagun batean, alabak wikilariaren batek idatzi egin zuen eta gero ba pribatutik esan zian hau da nire urte betetzeko nire oparia polita, eta bueno ba, opari ederra polita izan zen ba egia da ba itortuko bai. Dizugu gainera saioak grabatzen hasi horretik izan garela hemen komentatzen ane eta biok ze osatua zegoen zure sarrera Wikipedian, baina noski guk ez genekien zurea zen edo ez, zuk egina zen edo ez. Baina esan dugu ze osatua dagoen, bai, fin, dago, inork nahi badu egiratu. Guk ezin dugu egin, ezin dugu egin, ez da, bueno, guk inork ezin du bere egin, orduan hori ba, ja, joan da, baten-batek joan da, bueno, nik beste batzuenak osatzen saiatzen hasen bezala, ba, baten-batek egin du, bai, baina ez nik ez dut egin, eta ezin dut egin gainera, bueno, nik eta bestek ez, hola da, ze azken baten, ba, hori da, Wikipedia guztie daukaten araua, eta, bueno, ba, dauzki saiatzen garela gu betetzen, zelan ez. Zongi, Marisa Bitu, aipatu diguzu, ja, bukatzeko 4.000ko, bueno, elburua duzuela, ez da, hau da, ontarako. Bai. Espero dugu, edo, jakin badakigu lortuko duzuela, egonen gara erne bena den ikusteko, baina, eta igual, gomidatuko zaituko berriz ere kontatzera, ez da, Wikipediako kontu hau guztiak, gaurkoz, hemen utzi beharko dugu elkarrezketa. Placer haundia izan da, zuen izatea, eta tarte hau ateratzakatik mila esker. Mi esker, Marisa. Ba, eskerrak, ze, azkenean, emakumea biztaratzea denez gure helburua, ba, hori da, hau desta aukera bada. Mi esker zueri. Mi esker, eta oso oso ongizan, besarka da hundi bat, Marisa. Egoren gara beste batean, vale. Aur. Pentsatuz, Marisaren fan kluba sortuko dudala grabaketa hau bukatu bezain lasteran, ja, bisitzen dizut. Hori ere badelako interneteko generoa arrakalan burrezteko zerbait. Ba, nire babesa eta txikimendua izanen dituzu, eh? Superongi. Baina hori esan bezala saioaren grabaketa bukatutakoan egin barko dugu, ze aurretik badugu beste kontu bat oraindik ere, bueno, beste bisita bat. Noski, orezko bisita, gainera.
Entzule, aritu gara emakumeek interneten duten ikusgaitasuna zizketan, eta bueno, horretan badakigu badela asko eragiten duen faktore bat, algoritmoa. Zer den ez dakizula? Bueno, ba, lasai, zedatorren gonbidatuarekin hitz egin eta gero, akaso argiago izanen duzu, nire esperantza horrekin nabil egia esan. Kontua da, Deustuko Unibertsitateak antolatuta genero diskriminazio algoritmikoari buruzko maingurua egin zutela apiril hasieran Donostiako Santelmo Museoan. Hauxe zen izenburua. Neomatxismoak eta genero lerratzeak algoritmoetan. Eta aizlariak nor? Ba, besteak beste, Miren Gutierrez, Deustuko Unibertsitateko irakaslea. Miren, ongi etorri Berria FM-era. Arratsaldeon, zer moduz? Ongi, eskerrik asko, hemen izateagatik gurekin, Miren. Bueno, maiingurua genuen ahotan, eta gauza bat uler dezakegu itzaliaren izenburua ikusi eta berehala, hobeki esan da, galdera bidez formulatuko dizugu zuri. Miren, algoritmoak ere matxistak dira? Bai, algoritmoak ere matxistak izan daitezke. Oso modu errazean esan da, algoritmoak arazo bat konpontzeko eman beharreko urratzen deskribapenak dira. Hau da, programazio lenguaia baten bidez, algoritmoa ordenagailu batek exekutatu dezakeen programa bihur daiteke. Algoritmoek ahalbidetzen dute adimen artifiziala kalkuluak egitea, datu asko denbora errealean prozesatzea eta automatikoki arrazoitzea. Orduan, personekin zerikusia duten gaiak erabakitzeko erabiltzen direnean, gertatzen dira joerak eta datuak ez dira neutralak eta algoritmoak ez datoz martetik. Horrek esan nahi du personak direla datuen atzean daudenak. Eta horregatik daude alborapenak bai datuetan, bai algoritmoetan. Eta gizarte matxistetan bizi garenez, balio matxista horiek datuetara ezin algoritmoetara eraman daitezke. Arazoa da, ia sistema algoritmo guztiak opakoak direla eta batzuetan joera hori ilunpetan funtzionatzen dute. Orduan horregatik bai, algoritmoak ere matxistak dira. Bueno, guretzat nahiko mundu ez ezaguna da algoritmoena eta bueno, zuk ederki dakizu nola funtzionatzen duten, noski, baina akaso komeni da azalpen argigarriren bat jasotzea lehenbizi, guk bentsat beharko ditugu. Adibidez, ze datu mota baliatzen dituzte algoritmoek? Azteko datuak ez dira zenbakiak bakarrik. Batez ere makro datu ez ari bagara. Gertaerak, neurketak, simboloak eta formatu desberdinetako eduki digitalak dira. Datuak dira, adibidez, autobideko sensore batek hartzen duten abiaduratik, WhatsApp bidez bidaltzen dugun mezu batera bitarteko, autoaren edo telefonoaren modeloa eta mezu nork jaso zuen barne. Datu horiek guztiek asko esaten dute gure bizitzei buruz. Algoritmoek bota guztietako datuak erabiltzen dituzte pertsona bat non dagoen jakiteko edo zer egingo duen iragartzeko. Adibide bat da Espainian erabiltzen den sistema algoritmikoa indarkeria matxistaren biktimak den emakume bat arrisku handian dagoen eta babesa behar duen erabakitzeko. Sistema horrek Biogen du izena. Gomendio bat emateko, Biogenek honako datu hauek aztatuko ditu. Biktimarekin izandako elkarrizketa, biktimaren eta haren seme alaben kalte beratasun maila eta eraso zailearen profila. Ikusen duzunez, kasonetan elkarrezketen datu kualitatiboak dira baita ospitaletako edo espetxe sistemako irteeren edo zarreren datuak eta beste datu batzuk ere hartzen dute. Hemen kritikatu diren arazoak dira sistema ez dela hutsezina eta gainera ez dela gardena. Eta beraz, algoritmoek baliatzen dituzten datu horien guztien araberakoa izanen da generoekiko duten joera, ez da, ez zenbakiak bakarrik, datu guzti horien araberakoa, zer da gertatzen dena, berez?
Hori da, genero eta etarako joera erabiltzen dituzten datuen arabekoa izango da. Esan dudan bezala, datuak ez datuz mastetik eta ez dira neutralak. Baliabide kulturalak dira, beti kozinatuak. Datu bat sortzeko aurreko datuak behar dituzulako. Biltzeko prozesu bat behar duzulako. Naderak egin behar dituzulako. Hala ere, genero joera algoritmikoekin bereziki arriskutsua dira emakumeentzat. Adibide bat jarriko dut. Sistema algoritmoko baten datu historikoak bakarrik erabiltzen baditu postu garrantzitsu bat norbete behar duen erabakitzeko, ziurazki gizon bat aukeratuko du. Hori da, postu garrantzitsu gehienak gizonek bete dituzela. Horri joera historikoa esaten zaio. Hori gertatzen ari da orain emakumei kategoria gutxiagoko eta okerrago ordaindutako lanak sistematikoki eskaitzen dizkieten plataformazko. Galdera praktiko bat egin nahi genizuke, Miren, interneten bilaketa bat eginez gero algoritmoek ze eragin dute emakumen ikusgaitasunean? Azkenetan bertan, adibidez, beste artikulu bat argitaratu da berrezen duena adimen artifizialeko sistema batek mundu errealean dauden estereotipoak edo desberdintasunak errepikatzeaz gain zabaltzen dituela. Azterketa honetan arraza eta genero joeraren eredu bat ikusten da. Eta adibidez, emakumeak eta azaltonu ilunagoak dituzten pertsonak gutxietzita daude ondo ordaindutako lanen irudietan. Gaizki ordaindutako lanetan ordea, gain ordezkatuta daude. Eta beste adibide bat, AEB-etako epaileen ehuneko 24 emakumeak dira, baina algoritmoak epaile itxarentzat sortutako irudien 3 baino ez ziren emakumeak. Artikulua horrek izenburu hau da, gizakiek joerak dituzte, adimen artifizialek joera gehiago dituzte. Hau beste sistema algoritmiko batzuei buruz gauza bera dioten ikerketa askotako bat besterik ez da. Sistema algoritmiko horiek emakumeak ikusezin bihurtzen eta diskriminatzen ditu. Bestetik, genero diskriminazioa bi alderditan ikus daiteke, besteak beste. Batetik aipatu duguna dago, hau da emakumeak ikusgai izateko trabak, baina bada beste bat indarkeria. Algoritmoek nola bultzatzen dute emakumeen kontrako indarkeria, ze adierazletan sumatzen da? Galdera kompleksua da, hemen hainbat faktoreek hartzen baitute parte. Adibidez, faktore bat da desinformazioa eta gorroto mezuak plataformen sustatzen dituztela, arreta handiagoa sortzen dutela eta edukiak baino biralagoak direla. Adibidez, aste honetan ere, Antonio Guterres, Nazio Batuen idazkari nagusiak, ohartarazi du desinformazioa eta gorroto mezuak mehatxu globala direla, eta plataformek ez dutela ies ere egin horiek arintzeko. Beste bat da YouTube bezalako plataformek mezu matxistak zabaltzeko eta talde misoginoak antolatzeko tresna gisa balio dutela. Adibide bat incelsak dira, involuntary celibate, zeinekin emakume batek ere ez duen sexu harremanik izan nahi. Plataformei esker incelak antolatu eta beren manifestuak zabaldu ahal izan dira. Eta 2014tik inzelek hilketa ugari egin dituzte eta beste indarkeria kasu ere. Eta bukatzeko beste faktore bat da emakumeek batez ere artista, politikari, aktivista gisa ezagutzen diren pertsonaiak badira, gizonek baino maizago jasaten dituztela erasoak. Plataformetan eta horren ondorioz emakume asko politikatik eta plataformietatik erretiratzen ari dira.
Ari gara esanez behintza berriz ez da algoritmoa ere matxista dela, ez da? Algoritmoak ere baditu zela joera matxistak. Badago joera horri kontra egiteko modurik? Bai, bai. Zorionez, noski badagoela joera matxistaren kontra egiteko konponbiderik. Irtenbide horiek hainbat lekutatik datoz. Leku horietako bat aktivismoa eta ikerketa feminista da. Gaur egun ikertzaile belaunaldi oso batek ardi dauka hori. Eta beste bat erregulaziotik eta auzitegietako kasuetatik dator. Eta uste dut hor ere itxaropen eta erako arrazoiak daudela. Eta Europak erregulazio aurreratuena du eta herritarren alde egiten duten epaiketak ematen ari dira. Hala ere uste dut oraindik eremu asko dagoela estatzeko genero lerratzeak algoritmoetan. Eta amaitzeko beste irtenbide bat kontzientzia hartzea eta datuetan alfabetatzea da. Nire iritziz, podcast hau bezalako ekimenak, baita deustuk antolatutakoa bezalako hitzaldiak ere funtsezkoak dira. Ba, Miren, mila esker azalpen hauengatik, gaur egun sareak gure egunerokoan duen pisua aintzat hartuta, ba, ezinbestekoa da kontu hauei so egitea. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko, Miren, tartean engatik. Mila esker, gonbidapen agatik. Izanen gara, laster arte, aio! Agur! Agur! Plaza Digitalean eredu eta eduki feministak izaten jarraitzeko. Egin berria lagun. Egin berria lagun. Egin berria lagun. Egin berria lagun. Ba, egin dugu beste bat, aurtengo 8. entzule. Ba, bai, ze fuerte, eh? 8 da. Bueno, eta bukatu aurretik kutsu ez dugu pistaren bat emanen urrengo saioari buruz? Ze, nahi zu, amu moduko bat, ez? Spoiler txiki bat egin nahi zu. Ba, ezakit, filmetako jarraituko du horren moduko zerbait. Ba, ezakit, nik horrelako zerbaitetan utziko nuke, adibidez, ba. Besterik gabe, entzule, jarraituko du hemendik bi astera, eta listo. Bueno, ba, bintzat utzi dazu gogorazten ekainan gaudela. Norberak interpreta dezala nahi bezala. Horrela ederkian, Entzule, zein du, ongi izan, eta besarkada estu bat. Aio, aio! Yeah.